Ongi etorri. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zuen burua orkestu lehenen abizi. Ni jo naiz, azteko. Bai. Eta orain zuen buru orkestu. Ni Jordi naiz, da 5 bat hilabete dara matzat hemendik. Gustora. Hola? Ni Paula naiz. Ez dut esango zenbat denbora daramat hemen. Baina, bueno, momentuz content. Vale. Ni Ariadna naiz, 2 hilabete eramaten dut hemen, eta, bueno, ondo nago. Vale. Eta azteko, ze gairi buruz arituko gara? Bueno, Gaur, terapiara, ezta? Terapia egingo dugu, sartuko gara. Bai. Terapia Horregatik egingo dugu. etorri gara, ezta? Behar dugulako, ez? Behar dugulako batez ere. Ezagatzeko pixka bat edo... Bai. Batzuk bai, batzuk ez? Batzuk bai, batzuk ez, baina... Hor dago koska, ez? Bai, hau da... Ona da, ez da ona, zer egingo du. A ber, gai guztien bezala, esan dezakegu, alde onak eta txarrak dituela, ez? Bai, dituela ondo. Eta, baina, bueno, zer piztu digu grina hori, ez? Zergatik joan nahi dugun batzuk terapiara, Ander? Ander, beste pertsona bat etorri da, ez genuen espero, baina... Etorri, Ander, etorri, zerbait. Ikustera etorri zara, bueno, ikusentzule gehiago dauzkagu gure aurrean. Gehiago bakarra daukagu. Bai, ez esan hori. Goitik esaten digute, zer? Bai. Ander dago. Ander. Zuzerean Anderrekin. Bai. Zer itzi daukazu terapien inguruan? Ez dakiz. Hori buruz ez dakit. Hau da, erantzun ohikoena barnetegi honetan. Txan! Ondo, iruditzen zait, azkenean. Denok arazoak dauzkagu eta batzuetan behar dugu terapiara joan. Terapiaren gana. Terapiara? Terapiaren joan. Oso ondo. Eta horregatik, ondo deritzu. Bai, laguntza profesionala, ez? Azken finean, non dago ezberdintasuna lagun baten edo psikologo baten artean? Oso personalak arriskutsuak dira, azkenean. Gauza asko ezin dugu esan eta azkenean gordetzen ditu. Horregatik pertsona profesionala azkenean ona da. Ona dela iruditzen zait. Bai. Beste espazio bat da hitz egiteko, ezta? Baina profesionala bada, ordaitzen duzu eta haiek da prinsipioz izango litzateke, egongo da prest entzuteko zure historia eta emateko aholkuak eta formakuntza dauka arlo honetan. Baina hain beste onuragarria denez, zergatik ez dugu hitz egiten honi buruz gure inguruarekin normalean. Nik esango nuke terapiaren baitan badagoela terapia profesionala eta bestalde informal bat dela gure konfiantzezko jendearekin egin dezakeguna ez dakit larun bat arratsalde baten. Bai, baina, bueno, ez dakite, baina askotan ez dute beti hitza esango, baina gure arazoak kontatzeko ez gaitasunak dauzkagula, ez? Eta askotan zailtasunak, ez gaitasunak, eskerrik asko, zuzentxagatik,
Eta, askotan arazoak gizarteagatik edo gizarte eraginagatik, alkoholarekin adibidez lotzen, edo estaltzen dugu eta agian hortik hitz egiten dugu lagunekin, edo lagunekin egotea behartzen gaitu nolabait modu honean egotea, dakigunez negar egin dezakegu lagunekin, eta ondo dago, baina ez da oso atsegina. Zailagoa da, eta gainera profesionalen ikuspuntua objektiboa da. Azkenean, haiek daki zer esan diguten, eta hori azkenean objektibo, modu objektiboa da. Nik uste dut profesionalek laguntzen alditugu diegu, hobeto, sentimenduak kudeatzea, identifikatzea eta bideratzea. Batzuetan ez dakigulako nola egin, adibidez, ze pertsona bat hil zen, eta hori buruz nola kudeatzea, nola gestionatu sentimendu, tristura sentimentua, hori ez dago onartuta, no? Beti behar dugu pozik eta alaia eta hori, eta zergatik ez dago ona egotea triste. Kontu batean beharrezkoa da triste egotea, sentimentu hau bat, sentimentu bat da. Emozio bat azken. Bai, vitala, no? Transitatu behar dugu tristeza. Bai, eta hori... Sortzen da estresa azkenean, hori. Bai. Hori da, ni adibidez, normalean joaten naiz gimnasiora, estres pintzeko, eta txikitan joan nintzen psikologoaren gana, baina, sin más. Baina, ondo dago, osasun publikoetan gehiago egongo litzateke. Eta jende asko gainera ezin du ordaindu. Hori putada da. Bai. Oso garestia da, bai. Eta osasun publikoetan hilerak handiak dira. Azkenean zinbesteko zerbitzu bat dela gizartean, da dut. Eskerrik asko etortzegatik, Ander. Hurrengo programetan kontaktatuko dugu zurekin, hori segurazki ez ziur. Eskerrik asko benetan etortzegatik eta ondo pasa!